Bostale Bermeoko Ostalarien Elkartea lanean dabil Bermeoko ostalaritza sektorea indartzeko. Hori lortzeko batetik barne lan garrantzitsua egiten ari da eta bestetik hainbat ekimen erakargarri abiaraztea aurreikusten du herritarrentzat zein turistentzat. Bostale 2012 urtean sortu zen eta gaur egun 30 kide dauzka. Elkartearen helburua da herriko ostalaritza sektorea indartzea, ekintza bateratu eta koordinatuen bidez bazkide bakoitzaren baliabideak hobetzeko. Bostalek argi du bere kide bakoitzaren irudiak eragin handia daukala Bermeoren irudian. Horregatik, adierazi dutenez, Bostaleren apustua da udalarekin batera lan egitea herriaren irudia hobetzeko eta indartzeko. Bostaleko kideek azaldu dutenez Bermeok izan duen garapen turistikoa kontuan hartuta eta etorkizunari begira horrek eskaintzen dituen aukerak aprobetxatzeko elkartean indar berrituta daude eta lan egiten ari dira batetik eskaintza hobetzeko eta bestetik dinamizazio lanetan enpresaren eta herriaren eskaintza hobetzeko. Nahi dugune da, zenbat kide gehiago egon, indartsua bizeteko, dano batera zuteko, da aprobe hori ze, Bermeoko herri zen irudize, geu gara lehen guk emoten dune, turista tozenien, arti geuk emoten du, da horretarako, ekintza piluen biduz, injuz, eta eitzeko gugu badekuz, azitze formakuntzan lehengo geu, barrutik, geure lanakein, barrutik, formazioe, eta bar, eta gero kanpora begire bai, baina, aprobet hori da, sektorie gogor egin, handiz egin, eta herrize aurrera atateko geure gauzekaz, geure aurpegiaz, gauzek ondoinze. Ondoinze, ez gero eta ikusten du, gero eta turista gehiago dauela, eta Bermi hori ameti ikusten txaku irtenbide bat, okin bide buena, gauzek ondoinze. Daurretako bidu talde bat gogorra, eta handize. Eta dinamizatzen. Dinamizatzaile eta hori da gero aparte, udalagaz, udalan babesa dekulez, esku batetik junbi gara danok, hori uste dut, eta hori da gure asmue. Bostalen argi dute hobekuntzak lantzeko formazioa oso garrantzitsua dela. Egoera berrietara egokitzeko eta hain berriak ez diren egoerak berraztertzeko hain zuzen ere. Horretarako behargintzak eskaintzen duen zerbitzua erabiliko du Bostalek. Elkarteak formazioan duen beharra aurkeztuko dio behargintzari, behargintzak aztertu ondoren elkarrekin lan egiteko. Bostaleren helburua urtean gutxienez 2 formazio bideratzea da, eta alden neurrian bata uda baino arinago eta bestea uda ostean. Bestalde, Bostalerentzat momentu honetan dinamizazio zerbitzu bat izatea guztiz beharrezkoa da. Batetik barne dinamizazioa bideratzeko eta bestetik ekintzen dinamizazioa bideratzeko. Horrela, Bostalek dinamizazio zerbitzu bat kontratatu du. Beste hainbat lan eta ekimenez aparte, dinamizazio lan horren bidez partaidetza aktiboa izango da herriko jai batzordean eta udalarekin elkarlana bideratuko da ekintza zehatzetan eta ostalaritza sektorearekin zerikusia duten esparruetan. Ekintzei dagokienez, hasiera emateko martxoaren batean Bostaleko kideek zozketa bat abiaraziko dute. Taberna bakoitzak 200 tiket banatuko ditu bere bezeroen artean eta martxoaren 2an Bostaleren Facebooken agertuko dira taberna bakoitzaren irabazleak. Irabazleek ardoa eta pintxo pare bat doainik izango dituzte. Horrez gain, Arrain Azokan bere 25. urteurrenean parte hartze aktiboa izatea aurreikusten dute tailer bat eskainiz. Da Karmele, inju inbostalde, kontrata, ze, klaro, inbiduz gauza asko, Bostalen, baitu. Inbiduz kontrato barrezek esan dugu, zeragaz, eitzeko horre, behargintzagaz, lanposta batzuk okitzeko bertan, gero kontrato batzuk erosketak egitzeko, gero gudu, gauze batzuk, zaizek egin danon artien, da, dinamizia purbet, da udaletxiaz, inbidu berba, gauza askotan, ilusio handiz ez gauz. Proiektu handiz etakuz, gauze politzek ongo diez, pintxo ingo diez, tuna pintxo turri ingo dizen, gauzek dagu total gauz pozarren.